Imaginatuan, karaoke batean zaudela, eta karaoke horretan, parean, entzule modura, zure krasha, alegia, gustatzen zaizun persona dagoela. Eta noski, zu karekin ligatu nahi, eta uste duzu akaso, kantu baten bidez lortzen ezakela behintzat bere atentzioa eta zuri erreparatzea. Hala balitz, ze kantu aukeratuko zenuke? Uxue, nahitari zara hau botatzen kasualitatez hautsi gabe nagoen egunean. Eskerrik asko. Zuk uste duzu ni banaizela nor hori ahotsari buruz esateko? Ba ez neska ni ere askotan aritzen ez horrela, eta gaur puntutxo bat ere badute, Ez berez arrazoi duzu, Barkamenak entzuleari, inauterien arrastuek luze iraundi date aldi honetan, eta oraindik alaxe nabil, ahots bila. Bila zabiltza, orduan inork ikusi badu, bidaldezala gugana mesedez, irrintzi dorrera, Euskal Herria Irratikoen estudiora, anerena bai, ahotsa. mesedez. Baina nire ez pentsa, batzutan duda dut, ia ongi erabaki zuten nork gidatuko zuen Berria FM Aro Berrian, ze ahots urratu hauekin, pluralean, ni gaur erdizka, esan dakoa. Esan dakoa, sentitzen dut, entzule. Ez tematuan horrekin, ez? Beti esan didate gainerazuk oso irratia ahotsa duzula. Benetan, Dena dela kantaren azer. Ze kantatuko zenioke maite mindu nahi duzun horri? Hola bote prontoan ez dakit zer esan, zu bota uzu galdera jakinen zuzuk. Nik bai, nik badakizu galdera batzuk asmo argi batekin egiten dira, galdera bueltan jasotzeko eta norberak erantzuteko, ez da? Bai. Nik ere ala egin dut, eta eskatuko diot egiteko, lehenbizi, Lara Madina Baitia dugu hemen, teknikare lanetan gaur, eta eskertuko diogu, ze bonboiak ekarri dizkigu, Bai. festa bat ospatzen hasiak garelako, gero esanen dugu zein. Baina, Lara, DJ ere bazara, beraz sakatu mesedez. Jodiste con todas nosotras. Pensaba que no nos lo diríamos unas a otras. Nos llamas a todas a diferentes horas. Pensaba que saldría bien. Jodiste con todas. Norbait maite mintzea aipatu zuenean ez nuen imaginatzen bat jalen zorra jarriko zenuenik egia esan, baina oso pozik ni, ezin jakin igual maite mintzeko ere balio du, ez gutxi etxi haren gaitasuna. Ez inondik inora. Queremos matarte todas. El otro día tú me llamabas. Decías que extrañaba cómo te tocaba. Tú querías que me pasara por tu casa. Y yo ya no puedo dormir en tu almohada. Tú eres un mierda, no vale nada. Y eso todas lo saben. Cada día una... Agian azpidatziak beharko ditugu euskaraz. Baitugu, xue? Noski, baditugula, ze gurean bat dialek euskaraz ere badaki. Eta markatu ze laburtu dut, trampa batzuekin, baina ea. Hanka sartu zenuen gurekin guztiokin, eta uste zenuen ezkeniola elkarri esanen. Ordu diferentean deitzen diguzu bakoitzari. Uste zenuen ongi aterako zitzaizula, guztiokin jo duzu larrua, eta orain denek nahi zaitugu akabatu. Deitu zenidan lehengoan, esanez nire falta sumatzen duzula, eta zure etxetik pasatzea nahi zenuen. Ordea, nik ja ezin dut zure burukoan lorik egin. Mierda bat zara, ez duzu deus balio, eta hori denok dakigu. Ni ja ez nago zure mierdarako. Ideal, uxue, oso ongi heldu zaizu, itzulpena. Baina agian entzuleak pentsatuko du, eta hau, zeren kontura? Igual baten bategian moztu du entzunaldia, ez dakit hemen igual bat ez da berezik izalea, espero baietz, baina... Bai, ez dut uste kenduko zutenik, noizean behin olakoak ongidatuz. Eta gainera, kasu honetan oso justifikatua dago soinu banda hau, okerez da naiz, ze asko lagunduko du esplikatzeko ze puntuteraino gauden nola esan, amorratuta. Amorratua gutxienez, ez da? Bai, beste hitz batzuk ez erabiltzearren. Asuntoa da, orain dela 2 aste hitz egin genuela Gerard Depardieu aktoreaz, gogorarazi genituen haren kontra eta indarkeria matxistarekin loturik jarrita dauden salaketak, eta baita ere nola zenbaiten partetik kritika eta gaitzaspena ez, eta babesa ari den jasotzen. Noski, eske ezaztu, ane, kontua da Emmanuel Macron Depardieuren oso zalea, dela. Bai, horixe, bera eta beste hainbeste dirudienez. Horrez gain, eta gogoraraziko dugu, podcast honetan sarri aipatu dugu, zoritxarrez, naita ere ezinen genituzkela nahi bezain ongi jaso gertatzen diren eraso guztiak, ezinen genituzkela zerrandatu erasotzaile guztiak, berdin ari bagara pertsona famatuez edo norbanako arruntez. Ezin denak kabitu. Berria FM hortara mugatuko litzatekelako kasik erasoi buruzko saio bat izatera. Tristea eta gogorra da hori esatea, baina hala da. Baina ze gertatzen da?
errealitateak nahiko zail jartzen digula kontua. Ze, esan Depardieuren auzia berriz bizitu eta gutxira, beste kasu batek harrotu ditu hautsak orain. Hain justu ere, zinema mundukoa da hau ere. Carlos Bermúdez zinemagile espainiarrarena. 3 emakumek lekukotza beldurgarriak eman dituzte El País egunkarian, zehazki sexu indarkeriaz betetako bizipenak azaleratu dituzte horietan. Eta bueno, ez dakit kasua iguala den, baina Depardieurekin bezala aterako zitzaion defendatzailerik honi, ezta? Ze ematen du historia bakarra dela, behin eta berriz errepikatzen dena, ze amorrarazi, tristetu eta nazkatu bai, baina harritu, enau harritzen alako batek. Berriz diote, kendu gabe larritasuna, garrantzia eta kondenatu behar jakina. Bai, badakizu alakoetan beti agertzen direla babesleak, baina gainera kasu honetan beste alderdi bat ere izan da eztabaidagai. Ea emakume horiek zergatik ez duten deus salatu erasoa gertatuta berehala, eta zergatik orain, ea zergatik ez hasieran. Olakotan ez, gertatzen da, askotan ikusten dugu Zoritxarrez, biktima dela errudunak kasu hontan, ez? Eta leporatzen diogu zergatik ez lehenago. Bai. Hombre, seguraski gauza askorengatik ez lehenago, baina bueno. Bai, hori da, ez dakit esplikatzen nola sutzen nagoen oraindik eztabaidak puntu hauetan egotea. Bai, ikusten nuen justo, jake Carlos Bermúdez zinemagile espainiarra den, uste Penelope Cruzek ere aipatu zuela zerbait horren arira, lenguan goia sariketetan galetu zioten, eta justo salatzen zuen, nahiko ongien nire ustez, ez ingeniela emakume hoiei nola zen, egotzi lehenago salatu ez izana, jakin badakigunean sistema berak, ez dagoela presta horrelakoak hartzeko, ez, normaltasunez, eta salaketa baten ondotik beti tortzen direlako, erasoak biktimari, ez, berari. Dena den amorroa, baina goza bat esan dizut, nik ere ez dakit esplikatzen, baina eskerrak beste batzuek jartzen dizkioten berritugun hitzak alako gauzei. Bai, hori esan behar nizun, eta horrekin lotuta, Irati Zubialanda eskerrik asko olako zutabeak idazteagatik. Ze horregatik ari gara esaldi batean azpimarra egiten. Mierda bat zara eta hori denok dakigu. Izen horrekin izendatu baitzuen Zubialandak Berria egunkarirako idatzitako azken zutabea eta horregatik entzun dugu, bai, badial hemen, arenak baitira hitzoiek. Zubialandak hain justu ere, arestian aipatu dugun Carlos Bermúdez zuzendaria aipatuz hasi zuen bere testua eta gomendio bat irakurri, nik hemen dut super azpimarratua. Bai, beti bezala azpimarratua analogikoan, Bai. Eta nik ez dut azpimarratu boligrafoz, baina azpimarratuko nuke egiten digun mandatu bat, ez, edo errekautu bat uzten digu, galetzen digulako Irati Zubialandak, noiz izango dugu adorea gure etxeari begiratzeko. Bai, eta horri buruz justo, Zubialandak berak gure teknikari Oli Artolaren hitz batzuk gogora ekartzen zituen zutabean horrekin lotuta. Olik sareetan galdetu zuelako lehenago Rubialesen kasuarekin lotuta, ea inguruan zenbat Rubiales ditugun. Eta Iratik gehitzen zuen Rubialesen edo Bermuten aurpegietan errazago ikusten direla monstruak. Ba hori. Bai, nik justa behitu, partekatu nuen Irati Zubialandaren artikula Instagramen, story batean. Eta erantzun zian, aspaldi, etxegin gabea zen lagun batek, eta aritu ginen pixkat labur bada ere mezu bidezizketan, eta uste dut kasu batean, gauza askonengatik ez ditugu ikusten hurbilekoen aurpegietan erasotzaile ez, potentzialak behintzat ez, baina bata zen, inkluso, euskalduntasuna ere, esan nahi dut. Bai. Alako ezaugarri batzuekin tapatzen dugu, eta ez. Bai, eta esanen nuke Iratik ere aipatzen zuela hori bera, zutabean edolako zerbait. Bai, euskaldunak, gero egonen da, abertzalea, herri mugimendukoa, baina bai. Eta baitu, badago, horrekin lotua dago justo beste esaldi bat, hori ere azpimarratuko nukeena, eta hau da, konbilak irekita. Sentitzen dut, baina etxea eraikitzeko adreiluak jartzen lagundu zien eskuberak zauritu ditu gutako asko. Oso esaldi ona, hori ere. Oso ona zen. Ba, ongi iruditzen bazaizu xue, zutabearen amaiera irakurrita itxiko dugu hau, merezi duen ahotsarekin ez bada ere, saiatuko naiz, hauxe baita amaiera biribila. Ezkuta liteke zaborra alfombra azpian, baina Darion Kiratsa ez da aise aienatuko. Zeren bai, guk ere hitz egiten dugu gure artean. Badakigun nork egin digun min eta nor geratzen den isilik. Eta abisatzen diogu elkarri. Eskerrak bihotzez gure arteko enkontru horiei guztiei. Kentzen dute erruaren zama eta egiten dute bizigarriago zure sentitu nahi zenuken, baina oraindik segurua ez zaizun espazioa. Bat dialek ez zuelako de balde esan, que eres un mierda y eso todas lo saben. Ez gaituzue engainatzen, zuek ere badakizuen nortzuk diren. Kontua da ez duzuela ezer esaten. Berria FM.
Donostiako podcast feminista. Neurria FM. Zukanez zer nahiago duzu? Halloween edo San Valentin? Buf, oso galdera zaila iruditzen Oso zait. zaila da. Oso zaila iruditzen zait aukeratzea. Agian gutxiago gustatzen zait, are gutxiago San Valentin. Baina agian Halloween gehiago nabaritzen duen momentuan. Nik, bueno, ez dakite gaur esan behar den hau, nik oraindik ere gutxiago maite du Halloween, baina ez importa ze gaur San Valentin buruz hitz egiten hasiko gara orain, eta San Valentin ere ez dut bat ere maite. Dena dela, aipatu dugu hasieran, bonboi batzuk ditugu hemen, txokolatezko bonboi batzuk hemen parean, lanari esker, gutxitan edo inoiz ez dut ospatu, hobek esan da San Valentin, eta gaur bat dugu aukera, otarako balin bada ados. Bai, bonboia Baina- jateko balin bada, ba... Baina, bueno, txin parentesi bat, San Valentin egunekoa zen nire aitatxi Valentin, orduan hori aipatuko dut, nik hori da ospatu dudan bakarra, bale? Bueno, besterik gabe. Baina gira da, ja, aste asko daramatzagula ikusten, bueno, ni fijatzen naiz, okindegietan, Bai. alako erakusleioetan, bihotzak, eta ja, bueno. Bai, batez ere hor nabaritzen da, bueno, hori esanen nuke. Bai, ze erosi behar dira bihotz formako gauzak, erosi eta erosi, hori bai, Bai, hori bai. Bai, bueno, ez dut uste honezkero inork honen inguruko zalantzarik izanen duenik, baina inoiz ez dator gaizki gogoraraztea alako egunak, eta ez bakarrik San Valentin, baita zuk aipatutako Halloween edo guberriak, edo are orain ospatzen ari garen inauteriak ere, ba, festa komertzialak direla, beste zeren gainetik, etekin ekonomikoa irabazteko diseinatutakoak, eta izu, ni auzoko lore den da edo gozo den da, ba, bestearen oso alde, baina ez dut uste saltzaile txikien mesedetarako pentsatutako egunak direnik, bereziki. Haien mesedetarako ez da. Aski, bueno, multinazional edo nola ditzen zaie ez, alako mundu mailako enpresentzat askoz komenigarriago da festa hau, eta ez txikientzat. Dena den, kasu honetan, eta jake San Valentini buruzari garela eta San Valentin, claro, zentratu dago berez, maitemindua dagoen jendearentzat, beraz, pentsatu ezagun edo eskatzen zaionean jendeari erosteko gauzak. Ez, nolabait, nola da, bezero potentziala maitemindu hori dela, ez, edo norbaitekin hasten ari dena edo dena delakoa, baina ez pentsa, ze sistema kapitalistanek badu alternatiba, ba, bueno, egoera hortan ez dauden entzatera, ez duzu zentzunzuk San Solterin. Bueno, San Solterin euskaraz barkatu, esanen dugu bikotekiderik gabekoen eguna, ezkongaien eguna, ez dakit nola deitu. San Solterin ez nuen entzuna, eta egia esan, ez dakit barrea edo negargura ematen didan. Bale, ba niri negarra, baina esango dizut, egonez pixkat kuskusatzen egun honen inguruan, esandakoa da, inor ez dadin gelditu konsumorako arrazoirik gabe, bale, hori da intentzioa. San Solterin, barkatu, bikotekiderik gabekoen eguna, berez, mundu mailan azaroren 11an ospatzen da, edo jatorria hori du, jatorria Txinan du, hobeki esan da, eta 80. hamarkadan, 83an zehazki, unibertsitate ikasle batzuek bultzatu zuten, bueno, ikusi zuten, bazirela batzuk bikotekiderik gabeak, eta haiek ere nahi zutela ospatu, beraien egoera zibila. Orduan hasi zen horrela. Ba, nahiko zarra da, ez nuen ezagutzen, baina... Bai, bani baino zarragoa, bai, hori da. Eta, bueno, pixkanaka joan zen zabaltzen mundu mailan, kontua da, mantendu dela azaroren 11ako egun hori, baina orain herrialde askotan ospatzen dela otsailaren 13an. Alegia, San Valentinen bezperan. Pentsatzen dut, izanen dela, mesede zaielako, merkatuan, esan nahi dut, berdin aprobetxatu ditzala. Bai, ni, zakit, igual ez dira inbeste gozoak eta horrelakoak, baina nik aibiz erreparatu diot, jostailu erotikoen dendetan, alako promozioak egiten ari dira egunotan, egin dituzte, bikotekiderik gabe, zaude? Zebitxia. Lasei, klitori xurgagailuan 130 deskontua izan. Ez nekien, fijatuko naiz. Bai, bueno. Mi esker datu hauen gatik usue. Beste arrazoi bat esateko, merkaturako festa bat dela. Bai, guztiz. Ba hori, nik ez nuen ezagutzen, baina, bueno, bai ezagutzen duala San Valentini kontra egiteko sortutako beste alternatiba bat edo, aski politikoagoa esanen nuke, San Valent hil. Hau da, parentesiekin idatzioi da, atxea sartuta, baina hori haoz, ezin ongia oskatu. Bai, hori aski diferentea da, ze, bueno, kritika bat esan duzun bezala, ez? Eta maitasun erromantikoaren mitoak iraultzeko sortua, besteak beste. Bai, eta Berria FM hori nahiago dugu, hori ospatuko dugu gaur bonboiekin. Bai. Ez San Valentin, ez bikotekiderik gabekoen eguna ere, aski, baina San Valent hil,
baldin bada, bai. Dena den itxoinan, ze badut anekdota edo kontu bat honekin lotua, nidak idala, usut esan dudala, baina San Valentin ez ezik maiteminduen eguna ere deitzen zaio, 8/14 esana dugu, eta maiteminduak aipatzen hasita kontu bat, ze orain sekulako grazia egiten dit, baina nire txekoak hau aditzen ari badira, ederki horituko dira hontaz, eta seguro nago grazia ginen diela haiei ere, nik izan nuen aldi bat, orain dela urte batzuk, ezakit, nera bezaroan izanen zen, edo, ezakit zenbat urte, 13 urte, ezakit. Sentitzen nuela alako, ezakit, arbullo bat, sentimendei loturiko gauzekin, edo ezakit, nuen alako bulkada bat ies egiteko, maitasunarekin loturiko gauzei, eta, guaiagoa zelakoa nire ustez egia esan da, eta inandia zen desio hori, nolabait horri ies egitekoa, ezen ukatu ere egiten nuen, maitasunak existitzen dela. Abitu. Bai. Eta batez ere, horretzen ez, aitari esaten niola, berez maitasuna etzela existitzen, behintzat bikotea maitasuna, orain zaztuko dugu, baina etzela existitzen, eta besterik gabe maitasun ditzen genien hori, zela, erakarmenaren, kariñoaren eta batez ere mendekotasunaren arteko nasketa bat. Bai, eta horrekin oso tematuan nengoen. Esan guratxoa iruditzen zait, zerbaitengatik pentsatuko zenuelako, baina gustatzen zait nola bilatu zenuen azalpen bat, ez? Ukapen hori justifikatzeko edo azaltzeko, ongi pentsatu zenuen. Bai, orain, begiratzen dut atzera, eta, speech hori, benetan diot, etzen inondik ere nik banuelako ja kritikotasun bat oso garatua, nik uste guaiagoa izateko zela edo lako zerbait. Orain ez dut uste berbera, nitzake gauza batzuekin ados egon ninteke bai, baina, diferente, baina orduentxe alaxe botatzen nuen nik. Dena dela, usartuko nintzateke esatera, usue gaztetxe hori hain okerera ez zegoela. Ni orain ez naiz kapaz batean maitasunak kontzeptuaren definizio bat eta bakarra botatzeko, baina izanen du aipatzen zenuen horretatik ere, ez? Pentsatzen dut. Bizka bat, bai, orain igual saio honetan zehar, bai, joanen gara ikusten zer duen hortatik eta zer ez, ezta? Hori ere badelako asmoa. Dena den, ez dakizu maitasunaren definizioa ematen, hola bote prontoan ane, baina baina hasita definizioekin maitemindua ditzarena jakin zenuke esaten edo hori ez. Maiteminduaren definizioa? Bai, baina txoin, ez erantzuen oraindik. Kontua da, uste dudala badakidala norazoa zen. Ze, nik ere ikusi dut esplikazio hori interneten barna eta... Bai, bota. Ezakit ontaz ari zinen, baina badira urteak boladan edo dagoela euskarazko hitz batzuk kirurgikoki zatikatu eta ikustekoa zein den hitzen jatorria. Hori diozu? Bai, segi. Kontua da, ikusiko zenuen entzule, adibidez, hola jartzen dute. Euskaraz ez dugu abuela edo granmer esaten, euskaraz amona esaten dugu. Alegia, ama gehi ona. And I think it's beautiful. Zekirrinkan baten digan hori entzutea geniga. Romantizazioaren kontra batzutan banago, baina eske batez ere romantizazio honen oso kontra nago. Bai. Maitasuna romantiko bezain arriskutsua da barkatu, I think it's beautiful. Boladan jarri zen eta tira. Badago oraindik. Orain kasi gehiago ironikoki, esanen nuke, baina... Ez hain beste, nahiago nuke, baina... Zen kasutan horren arira maitemindu aditzarekin ere egiten dute hori edo egin izan dute, preseski, eta honelako zerbait litzateke. Euskaraz ez dugu esaten enamorarse edo tonbea moge, euskaraz maite mindu esaten dugu. Alegia, maitasunez mindu. And I think it's beautiful. Oso beautiful, baina benetan oso arriskutsu barkatu. Zen horrek bai sortzen didala, aznaia berezikit arain bromak aparte. Ze, ama ona, ezakit, baina batez ere maite mindu etzarekin, ez dakit, erromantizismoaren izenean maitasuna eta mina, alegia, sufrimendua lotzea, itxusia bai eta arriskutsuare bai nire ustez. Baina, eskerrak badugula bai aztapen hori norekin kontrastatu. Bai, hause bidali dugu, Berriako Euskara Taldeko arduradun eta itzultzaile Irene Arraratsek. Min guztiak ez dira berdinak. Lagun minak ez du minik egiten. Piper minak berriz bizitasuna ematen du. Jakin minak eta ikus minak esaterako ez dute zerikusirik oinazearekin. Jakin mina jakiteko gogo bizia da, eta ikus mina, ikus nahi bizia. Nola ulertu ordea,
maite mina eta maite mindu. Denetik pixka bat. Bizitasuna, gogo bizia eta baita mina ere. Beitu, esanen dut, asko gustatu ditzaidan audio hau, baina pena pixka bat ere izan nuen zen, nik espero nuen Irenek esatea, inondik ere, ez du zerikusirik minarekin, eta bueno, orduan utzi digu holaxe pixkat irekita. Baina zein kasutan pixkat ez dakit, kontuzi behar dugula, ez? Edo ainerraz ez esan olakoak. Bai, behintzate balio digu ikusteko, mina ez dela beti mina horren sinonimo, eta behintzat beste aukera gehiago ere badirela, eta bueno, eskertu genien asko argigarria. Hori da, zein kasutan mi esker, Irene, noski. Bai. Eta bueno, argi dagoen gauza bat da, maitasunak burua uste eta gogoeta asko eragiten dituela, eta hori zerbaitengatik izanen da. Bai, burua usteak, gogoetak eta mina, hori ere bai, gauzak diren bezala, baina maitiak ez du zertan hori da gakoa, bale? Behintzat ez maitasunak bere horretan beti mina ez. Nik uste dut honezkero denok dakigula sentimendu bat edo sentimendu multzo bat, baino askoz gehiago dela maitasuna, oso toki zentrala du gizartean, bereziki emakumeon kasuan, hala ezarri zaigulako sozialki, eta horregatik feminismoetatik azken urteetan bereziki asko hitz egiten ari da maitasunaz, pentsalari asko ari dira maitasuna aztertzen, eta ondorioztatu dute emakume gisa sozializatzen garenok ezten gaituztela maitasuna gure bizitzaren erdigunean jar dezagun. Horrela, gure inguruko lotura afektiboei eusteko ardura ere gurea dela erakusten zaigu eta ondorioz, zaintza ere, dakigun bezala, gure gain hartu behar dugula. Gizonei erakusten zaiena ezberdina da, esan gabe doa. Badakizu, egun hauetan, banekin ez saio hau egiteko ginela, egin dia dela galdera hori nire inguruko mutil batzuei. Alegia, zentraltasunarena edo behintzat, bai aritu naizela jekin izketan, ia ados ziren esaten genuenean, emakumeen bizitzetan oroar, esan dengo dugu beti, oroar, maitasunak hartzen duela posizio zentral bat, eta haien kasuan, ez dakit posizio, behintzat, ez dakit periferikoagoa den, edo bazterrekoagoa, edo ez dela hain importantea, ez hori laburki esan da. Hori galdetu diet. Zer zioten, nola joan da, esperimentua? Esan da, askorekin ez dut egin, konfiantzan hitz egin dut, baina ez diat eukatu. Ala denik? Bai, ez diat eukatu, esan nahi dut, ez dute esan, bai, ala da, eta aldi berean hausnarketa batekin tarrela, baina esan diote, pues eske igual egia da. Osa, ez zaila ainarrotz bai ez tapen hau, eta horrek asko esan nahi du nire ustez. Bai, bentsat, konturatzen dira, kontziente dira. Bai, eta horregatik implikazioak, eta kasuan kasu adinarekin aldatuko dira, joakina harreman bakoitzaren arabera, baina bai, haiek ere nolabait ikusten dutela hori, eta hori norberak ikustea bere bizitzan, ez dela zuretzat ondokoaren bizitzan bezain importantea maitasuna bera edo alakoak, niri bintzat ez diate ukatu, eta hori da. Bai. Eta dena den, justo, esan dut aste honetan ez, izan naizela pixka bat txipori jarrita, eta galdera horiek egiten eta ni hausnarketa honek guztiak harrapatu nau maitasun kapitala eleberria irakurtzen. Carmele Jaiorena, hortxe dut motxilan gordea. Eta kaso gero hitz eginen dugu pixka bat gehiago horretaz, eta literaturaz, baina ikusirik liburuak zenbat hausnarketa dakartzan maitasunaren gainean, baitu, ze eskatu dudan eta ze jaso dudan bueltan. Nire ustez maitasuna eta maitatzeko dugun modua ezin da banandu garaiko egoera sozialetik eta ekonomiatik, ez da politikatik, ez? Gizartearen egungo egoera horretatik, ez? Oso eremu intimoan gertatzen den zerbait da, baina gizartearen aginduek, momentu horretan indarrean dauden aginduek guztiz zeharkatzen dute gure maitatzeko modua, ez? Eta nire ustez eremu intimo batean gertatzeak zailago egiten du hori, ez? Ohartzea horretaz, ez? Haren izaera sozialaz ohartzea, izan ere zerbait intimo gurea bezala sentitzen dugu, badago, baina zalantza gabe irakaspen sentimental bat, txikitatik jaso duguna, ezberdina izan dena emakumeen eta gizonen kasuan, emakumeei erakutsi zaigu maitasuna dela gure joko zelaia, beste eremu batzuetan historikoki ezin izan dugu sartu, halako debeku bat izan dugu hainbat eremutan parte hartzeko, baina
guretzat horretako lekua maitasuna izan da, ez? Eta esan digute, izan zaitez maitale, izan zaitez zaintzaile baita ere, eta dena maitasunaren izenean, ez? Eta erakutsi digute baita ere, maitasunik gabe ez garela ezer, ez? Bakarrik ez garela ezer, ez? Emakume batek ez badu maitasunik, osatu gabeko gizaki bat bezala ikusten dugu, ez? Gizartean edo ikusten da, imaginari hori hor dago, ez? Eta maitasuna emakumeen bizitzari zentzua ematen dion zerbait bezala zentrala ikasi dugu, ez? Eta gizonek neurri handi batean ikasi dute, maitasuna euren bizitzaren beste alor bat dela, beste batzuen artean, eta hein handi batean ere izan dira maitasunetik babesteko eziak baita ere, ez? Orduan, hor ezberdintasun handiak daude. Beraz, sozialki Alejandra Kolontaik esaten zuen bezala, ez? Sentimentu sozial bat da maitasuna. Ikasten dugu. Bueno, klabe asko ematen ditu Karmelek audio honetan, hau ere lagunei, emakume zen gizonei jartzeko modukoa. Bai, jartzeko modukoa, da igual, galdera hori egitekoa, ez? Esaten zuen Karmele Jaiok, ikusten dela edo sentitzen dugula, emakume zala sozializatu garenok edo ikusten dugula, maitasunik ezean ez gaudela osorik, ez? Eta ezin garela iritsi, oso sentitzera, berriz, igual nire lagune, mutila hauek galdetu beharko niek ezuek, uste duzue, izan daitekela bai, zuen bizitza osoa alakorik gabe, eta igual aiek esango lukete bai, arazorik gabe, eta hori, ze bentaja, ez? Ze bantaia duten gure ondoan. Bai, klabe asko ditu. Hemen mezutxo honek eta eskertzen diogu Karmele Jaiori. Hori da, girali izana. Eta, esaten nuena, egia da, nire lagunek gauza batzuetan arrazoia bai eman diatela, hori bai, beste gauza batzuk galetzen izkienean, hausnarketa honetan murgilduan nintzailarik, ez zuten hain erraz esaten baietz. Adibidez, bai, kontatzen nienean nola hainbat ikerlarik, pentsalarik dioten gizon gisa sozializatutako horientzat maitasuna bizitzaren muina ez denez dioguna, eta ez zaigela sustatzen zaintzeko gaitasuna, ez? Edo baizik eta sustatzen zaigena dela bere burua zaintzen uztea, edo irakasten zaigela maitasuna merezi dutela, ez alakoei, horia ez ziaten esaten bai. Horia zalantzak. Horia zalantzak esaten zuten, ez da horrela ere, guk ere zaintzen dugu, eta badakigu zaindu behar dugula. Baina dena lotuta egonen ez balitzen zen, ez? Igual bada iradokitzen zaielako horrek privilegio bat ematen diela, eta hori ez dute hain erraz onartzen, ez? Ez zaie erraza onartzea, agian maitasunaren ikasketa desberdina denez, badagoela alde bat, batzuei, gizonei eta besteei, emakumei, aitortzen zaizkien privilegioen gainean, hau da, badirela botere harremanak ere, eta hori bidena bar, ze ongi datorkion sistema honi. Bai, esana da, ez? Kontrol tresna ere badela, ez? Izan daitekela maitasune romantikoa. Bai, eta txiki-txikidetatik hasitakoa gainera. Eta ez dion nik, esan bezala, adituek ere alaxe diote, azterketa sakonen ondotik, eta ekarri dut hori biztaratzeko adibideren bat, ze Irantzu Fernandez antropologian doktoreak nerabezaroko maitasun bizipenen etnografia izeneko tesia ondu zuen orain 5 bat urte, hainbat ondorio atera zituen azterlan horri esker, eta haranon maiteminaren eta minaren ingurukoa izan zen hoietako bat. Eta balio diguleen aipatu dugun maitegi mindu horretara bueltatzeko ere, Fernandezek Bilboko 12-14 urte arteko hainbat gaztetxo elkarrezketatu zituen, eta hau xantzema zuen, bitu. Nerabei galdetu nienean maitasunaren garrantziaren inguruan denek eman zioten garrantzia bera, ez? Denentzat maitasuna ezinbestekoa zen, ulertzen zutelako maitasuna bakardadearen aurkako bezala eta modu bat zoriontasuna lortzeko. Uste zuten, neskak emozionalagoak edo sentiberagoak zirela, eta baita ere neskek sufritzeko joera handiagoa zeukatela. Hau, adierazgarria da
pizkat kontra jartzen zalako denek errepikatzen zuten danak berdinak gara, baina oso barneratuta zeukaten berdintasun formalaren diskurtsoa. Baina naiz eta berdintasunaren diskurtso hori barneratuta izan, gero beti, baina neskek gehiago sufritzen duten, neskak sentiberagoak dira. Neskak gurekin gehiago maitemitzen dira. Ze pasada, ze konversazio hauetan izan dudanetan lagunekin, alako zerbaitera iradokitzen ziaten nahi gabe. Osa, esan ez bezala, zuek gehiago bizi duzu harremana, eske esan diate hori. Bai, esan diate, eta... Jo, osa, esan nahi duz, osa, ikusten dute eta nahiko argi, bai, egia da, ez dute ikusten nor zein den arazoa. Bai, nondik datorren, ez? Nondik datorren. Erroko zerbait dela. Baina, bai, edo... Esaten digutenean, eske zuek, kezkatzen zarete bere ala, edo... Ez dakit. Baina gure izaeraren berezko zerbait balitz izaerarena, bai, hori da, bai. Eta, gero esan du beste kontu bat, asko, baina esan du Irantzu Fernandezek beste kontu bat, ulertzen dutela nerabeek, eta ez dakit, ez dute den hori zabaltzen beste adin batzuetara, ikusten dutela nerabeek maitasuna bakartasunaren kontrakotzat. Osea, ez? No esaten zaio. Bai, kontra egiteko aukera bakar bezala, ez? Antonimo bezala. Hori esan barnuen. Eta esan duzu hori nerabei buruz ari zela, baina gizartean aplikatu daiteke, ez? Beste adin batzuetan ere. Eta batez ere, kasu hontan, orain bidali digun audio hontan, Irantzuk erreferentzia egiten dio oro har gazteek uste dutela, diogun bezala, neska gazteek bizi dutela gehiago, sentiberagoak direla, baina beste audiotxo batean azaldu digu, neskek beren buruari buruz zer uste duten, zen neurritan uste duten direla hain sentiberak eta hain, ikusiko dugu. Neskek ere sufrimendua maitasunaren parte ulertzen zuten, maitasun bizipenetan sufritzeko aukera mutik baino asko zere era nabarmenago batean aipatzen zuten, eta horrek eraman gaitzake pentsatzera, holako sufrimenduzko egoera batean nolabait normalizatzeko aukera egotea, ez? Eta horrek ere agian seguraski zaurkorragoak egin alditu emakumeak tartutzarren aurrean. Azken batean esan daiteke baita ere, maitasuna ikasteko eta bizitzeko modu hauek genero ezberdintasunak indartzen dituztela bai neraben egunerokotasunean eta baita ere etorkizunari begirako praktiketan. Azken batean da maitasuna eta mina lotzearen eta hori normalizatzearen arriskua, ez? Prest sufritzeko, hortarako balin bada. Hori da. Badago esaldi bat esaten dena, maitasunak dena aldu, ez? Nola esaten zaio, maitasuna guztiaren gainetik, ez? Bai, dena justifikatuta balitz bezala, balego bazala. Eta, klaro, depende, segun eta zeri ditzen diogun maitasuna, orduan ari zara gauza oso txarrak jartzen guztiaren gainetik, ez? Bai. Ze maitasuna zeri ditzen diogun hori ere begiratu beharko genuke, baina, hori, maitasunaren izenean dena soportatzeko prest. Eta sufritzeko, eta gero nik ere izain dut lagunekin konversazio hau, duela gutxi, kontatuko dut hau, izan genuen, juargan atera horretik aregin hitz egiten eta bazegoen, olako aplikazio bat edo gune bat, esaten zizuna, maitasuna romantikoaren mitoak, ez? Eta orduan, hasi ginen josteetan, irakurri eta samar genuen guk ados ginen edo desados. Eta sali horietako bat zen oso ezaguna dena, minik ematen ezpadu ez dela benetako maitasuna, ez? Eta lakoak. Eta horre ere berriz ere, nola ulertzen dugun bata besteari loturik beti. Bai. Eta asko. Baina erantzunen zenuten ez. Erantzun genuen ez guia ikasia garelako edo ikasteko prozesuan behintzat. Osake, oso arro horrekin. Eta geda hemen nerabeak aipatzen genituela ane, baina nolabait aipatzen zuen gero ez, Irantzuk nerabezaroan alako usteak izateak seguraski iraunen duela urteetan, ez? Eta arrasto zen duela etorkizunean ere emakumeetan. Bai, noski esaten ari gara maitasuna eraikia dela, ez? Edo ikasitakoa, eta, momentu batean ikasiko dugu, baina gero hori gelditzen da oso sustraitua, ez? Ez da kasualitatea. Eta, eziketaz ari gara, baina hortik arago doa kontua, ze entretenimenduan, fikzioan, kulturan oroar, maitasuna romantikoa erreproduzitzen da modu ikaragarrian. Eta guadibidez, ez igara Disneyko printzesekin, Hollywoodeko maitasun istorioekin,
ezakit kentzazpi eta La Oreja de Van Goghen letrekin, eta hori guztia jaso eta gero, nola ez genituen estereotipo eta rol hoiek denak erreproduzituko, da bintzat oso barneratuta izanen, ez? Eta dena den hori ere oso ariketa interesantea da, hartzea letra batzuk, bintzat, osa, esan dut txikitan, oso haos goran kantatzen genituen kanta batzuk hartzea, eta behintzat, orain balin bagara kapaz ikusteko hori ez dela horrela, osa, ez izaten ez kantatzeko, kantatu berdin, baina behintzat jakinik, bueno, eta ulertuta zer den egia hor. Baita ere, hori letrak eta filmak eta dena garaiari lotuta doazela, ez? Eta seguruenik, letra hoien gaur egun igual ez ziren hain normalizatuta egonen, edo ez dakit, baina, behintzat kontziente izatea, ez? Ze kantatzen dugunean, zugabe ezin dut hilko naiz, hori da. Olako kantatzen ditugunean behintzat, kantatzen ditut nik, baina jakinik ez dela posible. Hori da. Besterik gabe. Eta fikzioa aipatu duzu, ez da Hollywoodeko pelikulak eta fikzioa aipatzen hasita, lotuko nolabait hola eginen dut klik bat, eta literaturarekin, literaturan ere jakina fikzioa dugulako, batez ere lehenago iruditu zaidalako oso arrapalada mota dudala Carmen Jaiorena, ez da alako, ezakit murgiltzerik egin gabe, baina igual orain tartetxo bat eskainiko diogu gehixeago, aipatu dugulako, irakurtzaren naizela, baina hori izan importantena, aurten 2023ko bukaeran plazaratu zuen Maitasun kapitala izeneko eleberria Carmen Jaiok, bere azkena. Eta, lasai entzule zen ni enaizariko novelaren barrenak hemen lau haizetara kontatzen, orain saioa grabatzen ari naizelarik ni 81. Orrialdean nabil, eta niri ere ez zait interesatzen, bat ere, gehiagi kontatzea. Hori da, spoilerrik ez. Ez dut eginen, spoilerrik, baina tira, lehen izan dugu Jaioren hausnarketa bat aditzea, eta esplikatu digu haren ustez, zen neurritan den maitasuna sozialki eraikitako zerbait, eta uste dut esan dudala, egia da Maitasun kapitala novelak, oraingoz, egiten duela alegina, hori are eta gehiago ikusarazteko, ez? Erakusteko zen neurritan den eraikia maitasun hori sozialki, ez? Eta zen neurritan den diferente jakina genero batean edo bataz edo bestiaz ari garenean. Azken batean, kontatzen dituelako liburuak, maitasunaren izenean egiten direnak, edo igual, hobeki esan da, maitasunak edo olako zerbaitek itxututa aguantatzeko pres gauden hori guztiak, ez aipatzen ditu. Eta alakoak irakurtzea, izan daiteke gozagarria, bada izatez, eleberria ona denean, baina baita ariketa kaso gogor bat ere. Ze gauzak onartzea ez delako beti goxoa, ez edo ikustea zure burua islaturik bertan, edo ez, alakoak errekonozitzea. Carmen Jaiori maitasunaz galdetu ez ezik, galdetu diogu literaturak zen neurritan lagundu dezaken maitasunaren azpian gordetzen direnez ohartzen, eta hau erantzun digu. Literatura izan daiteke lagungarri guztienetaz ohartzeko, nik uste dut literaturak beti laguntzen digula normaltasunak eskutatzen duen hori argiago ikusten, ez? Eta kasu honetan nik uste dut beste bizitza batzuen adibideak ikusita lagungarria izan daitekela konturatzeko, adibidez, maitatzeko, zuk daukasun maitatzeko modu hori, edo ikasi duzun modu hori, ez duzula zu bakarrik ikasi, ez? Ez dela zure maitasuna bakarrik, ez? Gizarte honetako maitatzeko modua, edo gizarte honek erakutsi digun maitatzeko modua dela zuk sentitzen duzun hori. Esan dugu fikzioak balio duela gauzak ere eraikitzeko iruditeriak, ez da, kasu honetan maitasuna lotuta, baina, horiek zalantzan jartzeko edo deseraikitzeko edo beste batzuk eraikitzeko ere baliagarria izan daiteke, ez? Bai, niri etorri zitzaidan burura audio entzun nuenean, Ani Ernoren Pasio hutsa adibidez, ez da, Ani Ernok oso bere bizituen propioak, ez askotan eramaten ditu paperera Ani Ernok, eta horra azaltzen duen maitasuna da oso, izenburuak dioz bezala pasio hutsa, ez? Eta azaltzen du historio bat, emakume batek ikusten duen bere bizitza guztiz gidatua dela maitasun obsesio, ez? Batek bultzaturik. Eta egiten du oso modua, nik uste irakurleak ere ikusten duela, ez? Bai, laguntzen dizu ikusten, ia zuk alakorek bizi izan duzun, edo inguruko norbaitek bizi izan duen horrelako zerbait, eta gero ikusten
bueno, zergatik diren gauzak eta desere ikitzeko eta hartzeko, kontzientzia. Bai, Carmele Jaiok aipatzen zuen hori, ez? Zuk diozuna, bizipen partekatuak direla ulertzen laguntzen du eta niak maistra moduan egiten du hori, ez? Bai, eta egia da gainera alako ikusten da gainera lan horietan nola balio duen, irutzen zait maitasunak, genero rolak indartzeko ere, ez? Eta hori nik ere ikusi dut bai literaturan eta baita, kulturari loturiko beste produktu askotan, ez? Maitasunak nola genero rola indartzeko balio duen. Bai, azken batean dena lotuta dago, ez? Eta hain zuzen horri buruz, genero rolen kontuari buruz, Lore Agirre Jakineko zuzendariari irakurri nion aurreko batean maitasunak pertsonen sozializazioan eragiten duela eta horrekin baita generizazioan ere. Generoak sortzeko eskola bat dela dio Agirrek, disiplinamendu praktika bat dela, eta maitasunaren gaineko lezioen bitartez gizon eta emakume egiten garela. Maitasunak elkarren artean desberdin eraikitzen gaituela. Ari gara hori aipatzen pixkat, ez? Baina bai ala dio berak ere. Bai, nik uste tesi bat atera beharko bagenu, hau da ondorio nagusi batez, saio hontan aletzen ari garen kontu ez, berriz esango dugu, ez dela maitasuna sentimendu multzo bat. Eta bale, ez, askoz konplexuago dela, eta bai, Agirrek dioena, bai, irakurririk, laguntzan du irakurtzeak, alako pentsalari batek, ez, hola esplikatzen dizunean, baina bai, ikus dezaket dioen hori egia esan da, bai. Bai, eta edozein kasutan esan dugu asko teorizatu dela maitasunaren inguruan, eta hala ere horrekin batera zorionez beste maitasun eredu batzuk eta beste harreman egitura batzuk ere bilatzen eta sustatzen ari dira, behintzat ezarri zaigun markoa apurtzen hasteko. Eta horretarako modu bat, edo pentsalari batzuek proposatzen duten bide bat, interesgarria iruditu zaiguna, eta hemen aipatzeko modukoa, hauxe da. Harremanen hierarkia aldatzea. Ze gure gizartean, bikote harremana, heterosexuala, esan gabe doa hori, harreman guztien gainetik jartzen den arren, hori ere zalantzan jar daiteke. Eta hori ez, erakusten digute hainbat pentsalarik. Hori egiteko modu bat izan daiteke, zalantzan jartzeko modu bat izan daiteke, beste harreman afektibo batzuei, hau da lagunak edo gure inguruko sarea edo dena delakoa, toki gehiago edo zentralagoa ematea, ez? Harreman horiei nezta sistemak oro har ez duen hori bultzatzen, orokorrean, dena dagoelako bikoteentzat, familial nuklearrentzat pentsatua. Bai. Ez, adibidez, etxe bizitza, pres dago, dena dago diseinatua, etxe bizitzarena da adibide argienetako bat, esanen nuke. Bai. Bi personak erosteko etxeak dira, ez? Gaur egon, Eta hortik abiatuta milaka adibide. Milaka, edo eserlekuak ezakit, Bai, edo laneko baimenak. Edo zer gauza. Ezkontza batera zu eta zure lagun, denetik. Eta adibidez, Mariluz Estebanek esan izan du, adiskide taldeek maitasun hierarkia hegemonikoa auzitan jar dezaketela. Agerian uzten dutelako hainbat personarentzat adiskidetasuna ezkontza eta odolkidetasun bidez sortzen diren familia harremanen maila berean dagoela, hori defendatzen du berak. Maitasune romantikoaz eta maitasune romantikoaren mito ez aritzean ezin genuen Mariluz Esteban aipatu gabe utzi noski gaiari buruzko pentsalari nagusietako bat. Baina honekin lotutako beste ekarpen interesgarri bat izan daiteke ere, adibidez, Brigitte Basaio idazle katalanarena. Basaiok asko teorizatu du monogamiaren eta polimaitasunaren inguruan eta berak dio oso radikala iruditzen zaiola adibidez, gure bizilagunarekin dugun harremana zaintzea. Bere ongizatearengatik kezkatzea, laguntzea, hau da, harreman horri toki garrantzitsu bat ematea. Basaiok dio monogamia apurtzen hasteko hori iruditzen zaiola erradikalagoa, bibikote harreman modu paraleloan edukitzea baino. Ze haren hitzetan zure bizilagunarekin, kasu honetan, baina beste norbaitekin izan daiteke, baina zure bizilagunarekin afektu hori zainduz, harremanen hierarkizazio hori hausten duzula, ez? Eta zure bikotea zure harreman garrantzitsuena delako ideia hori ere apurtzen duzula. Eta aitortuko niri zer pentsatu eman didala proposamen honek, ez nuen horrela irudikatzen monogamiarena, egia esan. Bai, monogamiaz besteko ez, eredu horietan guztietan aurkituko bakoitzako erea, eta egokitzen zaiona, baina beste aukera asko iraultzeko hierarkia horiek. Bai, eta modu
asko egon daitezkela hori bai, arake horiek apurtzeko, eta ez duela zertan izan, hori bikote bat baino gehiago izatea, edo bikote bakarra izateari uko egitea. San Valentin honek balio dezala gure bizilagunekin harremanak hobetzeko. Hori da. Aldenean eta komeni denean, ez diot beti. Hori da. Baina, bueno, hierarkiak aipatzen hasita, bukatzen hasteko hori bai, Mariluz Estebanen hitzak ekarriko ditugu berriro, zuk esan bezala merezi duelako Mariluz Esteban ekartzea, beti, baina batez ere gai honi buruz ari garenean, berak proposatzen duen beste gauza bat da, maitasuna bizitzen erdigunetik kanpo uztea, maitasuna arroztea, maitasun ideologia auzitan jartzeko. Berrian egindako elkarrezketa batean, adibidez, hau esan zuen, hitzez hitz irakurriko dut. Ez dut esan nahi maitasuna bizitzatik kendu behar denik, baizik eta beste gauza batzuk jarri, orekatu. Jendeak esaten duenean maitasuna bizitzako gauzarik importanteena dela, nien nago ados. Uste dut askatasuna oso importantea dela. Justizia, elkartasuna, maitasuna gauza importanteenetako bat izango da, baina ez bakarra eta ez nagusia. Gauza batzuk egiten ditugu maitasunaz eta beste batzuk justiziaz, askatasunaz, konpromisoaz. Maitasunaz egiten direnak hobeak dira? Ez derrigorrez. Horregatik uste dut berraztertu eta arindu egin beharko dela pentsamendu hori. Maitasun erromantikoa deseraikitzen jarraitu dezagun, egin berria laguna. San Valentin egunaren aitzakian luze aritu gara maitasunaren minez, esanen nuke, ez da? Edo behintzat burua ustez, eta aztertu beharreko ez, eta konpondu beharreko ez, eta dena delako ez, baina, bueno, mina bakarrik ez, umoreare izan nahi dugu guk hemen saio hontan, tarteka aldenean, eta horretarako laguntza eskatu dugu, ez da, ne? Hori da, bai. Eta horretaz asko dakien eta oso ongi egiten duen lagun baten audiotxo bat jaso dugu, Bea Egizabal umoregiarena. Kaixo lagunak. Galdera bat egin digute, kontsulta bat, gure kontsultori honetan, eta erantzutera ausartuko naiz. Galdera izan da, zer egin behar duen gure lagunak. Maitasun erromantikoaren bila omen dabil, bila, eta ez du aurkitzen, eta kezkatuta dago. Guk hemendik esango diogula ez kezkatzeko. Lasai. Ez badezu orain aurkitzen, ez da ezer gertatzen. Ez dezu aurkitzen, ez dalako existitzen. Bai, orduan. Mira, ez dizut ezako ez daudela une batzuk, denboraldi batzuk. Baina maitasun erromantikoa kontatzen duten, hoi da, tripi baten efekto luze bat. Orduan, tripiaren efektuak irauten duen bitartean, zuk zure errealitate psikotropiko horretatik, pentsatuko duzu zoriontsua zarela. Baina, noizbait efektua jungo da, eta, esaten dute, asko jota, zientziak esaten du, 3 urtetan, egon zaitezkela, pentsatzen, ze ondo nire maitasun erromantiko horretan. Nei 3 urte gehiegi iruditzen zait, egia esan beharko. Baina, hormonak kontu bat omen da. Sistema patriarkal kapitalista, agertu behartzun, ez, hau oso ondo lotuta dauka. Eta asko interesatzen zaio bere plan mantzurrentzat, jendea bikoteka eta umeak sortzen egotea. Eta horretarako zer egiten dute? Manipulatu, poblazioa manipulatu. Orduan, mitifikatu dute maitasun erromantikoa, eta organitza, denak horren bila, batez ere emakumeak, hasierako urteetan, hasierakoak uste zuten, pixkatola azten, eta gero ondoren horren bila. Hor da zoriontasuna. Eta hor galtzen dugu denbora pila, baina asko. Eta denbora hori zertako beharko genuke? Gu nor garen ezagutzeko, ez? Zer gustatzen zaizun, zer ematizun plazerra, zer egin nahi dezun bizitza, baina ez, hartu dezu eta egin dezu, denbora galdu. Orduan, klaro, perfektua da. Zeren behin aurkitzen dezunean, aurkitu gainera igual ez dezu aurkitzen, porque egiten dituzu, saiakera pila, ensaio error, eta azkenean gelditzea azkenekoarekin. Azkenekoa, pues eto hombre, nire inguruan denek aurkitu dute, eta zeniez horrekin gelditzea, eta jazta, pues ondo, pues tripia irauten du, baina bukatuko da. Eta tripiaren bukatzen danean, zu beste tripi bat behar dezu, eta zingo dezu, pues umiak euki. Orduan, maitasun erromantikoa da, gero, zu, hoi osatzeko, familia osatzeko lehenengo pausua. Orduan, zer esango dugu? Maitasun erromantikoa dela fake bat, internazionala, bai. Jende gehienak irentzi dugun gezurra bat,
Bai, baina gezurra bat, bai, beti egongo da norbait eta esango digu ez, barkatu, ni duela 30 urte, maite mindu nintzen, eta gaur arte. A ver, cariño, hoy ez da maitasuna romantikoa, hoy kooperatiba bat da, bai? Orduan, bueno, gure lagun maitea, disfrutatu, segi, ez badezu aurkitu, disfrutatu, ez dakizu ze, ondo, zenba gauza denbora dakasun gauza ekiteko, ez? Txika, Agur lagunak. Aipatu dugu eta ez dakizuen ontzat, maietasuna gehienez ere, 3 urte, gehienez ere, irauten duela, hori dela iraungitze data. Bestela kooperatiba bat. Kooperatiba bat dela, hori da. Eta, bueno, aipatu iraungitze data, eta honek ere badu. Bai. Modu ederra iruditzen zait, bea Egizabalekin bukatzea San Valentin edo San Valentil eguneko saio hau. Esan ez maitasuna fake bat dela, beraz, bueno, bakoitzak bere aplikatu dezala, gero eta ulertu dezala nahi duen bezala ez. Hori da, beraz gaurko gomendioa, maitasuna berrikusi, maitasuna zalantzan jarri, maitasuna arroztu eta nahi duzuen guztia. Eta asko zaindu, musu bat. Aio! FM.